Eta Usoar Belaitz, nondik atera duzu mutilau? Gimnasiotik. Bai. Gimnasiotik ekarri dugu, zuzenean. Zuzenean hartu eta ekarri egin duzu. Badakizu, Jaime, iraila izaten dela gimnasioan eta halako lekuetan izena emateko, hilabetea proposa. Ohitura berriak hartzeko, unea proposean gaude eta guk ere hasieratik hala hasi nahi izan dugu. Ohitura honekin, eta horretarako ekarri dugu Iñigo Vicens. Aireaneko personal trainer partikularra. Iñigo, arratsaldeon. Arratsaldeon. Arratsaldeon, Jaime. Arratsaldeon. Udatik bueltan etorri gara, Iñigo, eta udan, kizu ez gertatzen den. Bikini operazioa eginda sartzen gara udan. Eta udan erlaxatu, lasaitu egiten gara, gehiegikeria batzuk egiten ditugu, eta itxura galtzen dugu. Iraila iritsi eta berreskuratu egin behar. Iñigo, eta hori nola egin dezakegu? Bueno, lehenengo gauzi, oporrako opor beti, betire udako buelti hor beti kostaten da, ez? Aldala oitxura txarrake, albo bate alaten junbia, ez da? Kaldina faltzie, postrik, eta betiko hori pasiak, gabeko pasiari, tematek gabe, kolpe egin debiltxik aletik, horrek aldala bizka eta purka kentzen junbikoa, ez? Gero, nik batez pauta batzuk, ipiniko neban, iraian, ja ixe jundez, eta iraia urrixin, bentsat urrixin hasten gazenin, pauta batzuk ondo markatauteko. Pauta horiek kontatu garrizkigu Iñigo Vicensek, baina ez korre egin, oraindik irailaren 23an gaude eta. Gaur goizean lankide bati hori entzun diogu Eusoa, goratzen, ja urrian gaude, alto, oraindik irailean gaude. Junde, iseia junde, eta batzuntzako jaili junde. Bale, esan dutena, hoxe, eguneroko txikiteu, da petitzen dugu, bokata kapuna faldu, aholku batzuk. Lehenengo kolku izango zen, 5 eta buelta etxi, bai edo bai. Barazki sosatutako balikadura baten, eta amaiketako eta atzaldeko seiretako hori horre jatordu bisek, legez. Bai frutaz, o sandwich, o X, baina 5 jatordu, bai edo bai. Beraz, lehen da biziko aholkua, 5 otordu egitea, Beti. Gero, bizi aktibo batera, berriz lehen etxen genduen martxi, astin 2-3 egun kirolaen, korrikan egin, mendire, horre danak, ostae berreskuratu. Eta kirol ez da benak etxen, bai edo bai, eta hau ez lege, haude, bai edo bai, 2 ordu, astin 2 ordu, gitxien ez oinez. Isaleke 4 egunetan, o 2 egunetan, 4 egunetan ordu erdi, baina zapatik jantzit, venga, gelditxu barik ordu erdi. Kirola egiten ez dugunok, minimo, oinez ibili behar. Ordu bi, azteko ordu bi. Ordu bi, astean, beraz, ordu erdi egunero. Jarrezagun hori buruan, ardezagun, segi. Irailan, hala ere, hilabete komplikatua izaten da, kurtso hasiera hau eta beste, eta gerta daiteke denborarik ez izatea gimnasiora joateko, Iñigo. Hor, egunerokoan txertatu dezakegu, egunerokoan, kasik nahi gabe, ariketak eginez, txertatu dezakegu bizimodu osasuntxu bat. Bai, ni pentsan duk erua eta utxura eskasa bat akabela. Semat eta denpora geixa pasa jentizima eta naruxo baina askanin kirol gitxe batxen dago, ez da. Hor, bedaz, truko batzuk edo egunero trukuk ezin izan behar, baina bai utxura honak. Adibidez, igo gai esartzi, eskiaratakau, 3. pisun pixo bat, 5. erabe, oinez eltzi. Usoa, lehen da biziko aholkua beraz, hemendik aurrera, eskilarak erabili. Igo gailua eta eskilerak, gora eta bera. Hori beda, bai edo bai. Gero, erosketak etxen duguenin, beste aholku bat, erosketak etxen duguenin, igo gailu hartu biharrenin, 2 buelta. Ondo sakabanatu, eta 2 buelta, gora eta bera. Boltsa asko baldin baditugu, batzuk utzi, lehenengo pixuan, igo, eta berriz buelta bera. Andria iritsu biharrenin, baja, zeugen, 3 buelta. Tita, gora eta bera, beraz... Aztu igo gailu. Bai, esne potoak hartuta eta gainerako gauza pixunak hartuta. Aztu igo gailu. Hori pilo bat ikusten da, bai, batez be hiriburutan, Bilborak hauenez, metruaz, pilo bat ikusten da. Eskiara mekanikutan da, zu pilo agente, eta erdikutan, inorbez. Bat edo bi bakarrik. Biurre motetzen da, garek eskiara. Beste aholku bat. Biharre aldala, kotxin, oza, ontxe astin pentsatzen dela Bilbon. Pertsona bardine oinezkun edo pertsona ibilbide kotxez, da 10 minuto berandua bai, hasi hiriburutan da bai herrizetan bizikleti hartzen. Bizikleti, biharrera juteko bai, edo oinez, tramo motza bada, oinez, aldala. Eta holan emon ginke, atzalde guzti hon ginke. Eta horrela, gure egunerokoan, sartzen ditugu ohitura berriak, esan dugun bezala, ia nahi gabe. Baina, Iñigo, gero ondorioak ikustea gustatzen zaigu. Agertzea aldira. Jaten dugunan arabera, bai. Baina, bai, egunerokoan ohitura berriak sartu, baina gero ondorioak ikus daitezke? Bai. Adibide batzuk, Adibide batzuk botakot, batez be, horrekin kilokalorixa edo kalorixa famosuk, ez da? Haben, argi ukibidan, ara, 2 pertsona mota daz. Bata da, kirola etxen da bena, gustos, hobi, o
profesionala dalako, da beste bata, kirola etxen dabenak gero nahi daben guzti jateko, bai? Edo nahi daben guzti jaten dau, da derri gortutea kirola etxea. Kirola egitera. Korrikan etxea. Bale. Hemen botago datu batzu. Adibidez, harriko etxen 20 minutun gelditxu harriko, harriko etxen, etxin gabizela, hor kontsumu dute, 58 da kilokalori honen, danak estipulataz, ez, tonik asma. Beraz, harriko egiten, egunero ontzia garbitzen baditugu, zemak kaloria? 58 kilokalori. 58, gutxi da, beste zerbait? Bai, hori de sagar baten beste, 52 kilokalori. Bai. Gero, larru joten, 30 minuton, 30 minuton, 125. Hori behian tokaten batzuk, boxan tokaten batzuk, pixka gitxua, berrogei edo hortik. Badakizue gehienak lotan galtzen omen ditugu, Hori da. Atira ba, hori guk asko egingo dugu. Apuntatu, lotan gehienak. 8 ordun, 450 gutxi gora bera. Zenbat? 450. 450. Hori da. Ja. Eta donutz bat eta aukeun da 88. Ide bat etxeko. Ja. Aha. Bale. Gero, adibidez, aspiradori pasaten. Dakau, 20 minutu hori begelditxu bari, 53 kilokalori, eta hor sartzen gau girixan, 1 gramon ez tala ixe, 250 kaloritxan. Hor nahi dago esan, ondo jakin bideu zerrein da zer jaten dugun. Zer jaten dugun eta zer egiten dugun. Oso, ondo. Aizue, batera asko ikasi dugun, bai? Asko Eta hemen mai gainean daukagun hau zer da, Inigo? Bale, haude, baskula bat hau, biberantziako baskula bat, da hau batez beda tresna bat. Tresna oso bat, nitzako neure biharren laguntzen da bena pilo bat. Honek emotezat datu batzuk, nik horre askentiai, bai motivazio aldetiko referentzi batzuk emotetzat argite garbi, behonen arabera. Lanerako erabiltzen duzu. Askan inde, bai, jentiai morru motetza hor pintxit jakitsi zerrak, da zen eurrit. Badakigu egia bat baino gehiago kontatzen dituela baskula honek, ez du bakarrik pixua ematen. Hori da, honek etxin da benara, parapeta bat izango da zen morun, da tardaten da ben distantzixina bera, neurri batzuk eta grafika batzuk. Grasa, geure gorputzen da ben grasan portzentajiek, masa muskularra, ura. Ni jarri nintzen gainean. Ez esan, Usua. Eta? Bai. Eta? Eta Inigo, ze ondorio atera dituzu? Bueno, nire neurketatik. Ez kirolari izateko, oso ondo, bai? 59 kilo, zure masa grasa izango zen 15 kilo 126 dela, ez dauka izki. Hor ikusten dugu informazio guztia, Hau da, Usoa orduan, Bai, nire. Hori da. Bai, 40... Masa muskularra, 41 bat, 170 izango zen, hori apurtxu bat albara, hobetu mirou, ure, 50, 51, 151, gorputzen masa indizia 126, da gero, zeu kontsumentzen duzun, hor esan duen danaz, 128 kilokalori di, dakazu margen bat, bai? Bai. Arek dana jateko, ondo janda, da albara ondo janda. Da gero, adin metaboliko bat emoten dugu, mosun baremun arabera, sartzezatxu, rango baten 12 50-era. Da zeus? 22 urtetan, gazte. Era bat gazte zaude. Eta zu, Inigo? 12 bat, majuena. 12. 12 urte? 12. 12 urte? Hortxe bilikoa, zuteni, bixo gaurrik. Barkatu, baina Inigo, ea zutitu hemen. Ea. Ostras! Hau da gure trainerra orduan? Hemendik aurre bai. Guau, eta figura hori... Hau bai zoran, bazetorri izan. 12 urtera jetxi behar dugu, Jaime. Bai, baina nola lortu liteke figura hori? Esate baterako nola lortu daiteke. Bai, egin da. Azkarin de, bizkate kirolain maila bat mantenitzi, astin 5 egun, 4, 3, bakotxak aldabena, baina zeo zerritxia. Nire kasuan esate baterako, nire datuak ikusita, ze ariketa jarriko zen izkidake. Hombre, nik zure datu ikusitxek itxigora bera, izango netzun, astin 3 egun, bai edo bai, apurtxu bat, ez dut, mendi huelta bat, kirola apurtxu bat denen bide. Masa muskularra bizkat aldala. Igo egin behar du, Hori da. muskuluak atera behar ditu. Aldala bai. Tira ba, Aldala bai. Inigo, zurekin asko ikasi behar dugu guk, zalantzarik gabe, kirola egin behar dugu, eta gaur hartu dugun lezioa, Usoa, eguneroko gure bizitzan, gure normaltasunean, gauzak oinez egin behar ditugula, igo galio ez dugula hartu behar, eta hori guztia, ezta? Eta guk uste baino baliagarriak direla, ohitura horiek, ohitura berri horiek hartzea, asko laguntzen duela. Motivazioa zer esan dezakegu, Inigo? Hombre, motivazioa errezen hastide, bai? Pilo bat jente azten da martxan, azte bire iain horrez dago, bale? Hor, ni beti alegin duko nintzen, adibidez egun inparrak ipintxi, aztelen eguazten bariku, martitzen eta eguenak eutzako, egun nahi dauen gauzak etxeko,